Kaixo matematikazaleak, bideo honetan problema berezi bat azalduko dugu. Ziur zuetako askori oso interesgarria irudituko zaizuena. Bideoan zehar, pistak emango dizkizuegu, eta amaieran problemaren soluzioa azalduko dugu. Baina tira, ea bazpena eman aurretik, esango ditugun pistekin soluzioa lortzen duzuen. Saiatu zuen burua trebatzen. Problemaren izenburua gozokiz beteriko kutxen asmakizuna da, eta pelikula batean agertzen da. Zehazki Habitación de Fermat izeneko pelikulan. Filmean zehar, hainbat asmakizun aurkezten dira, eta horietako bat bideo honetan azalduko duguna da. Besterik gabe, prest zaudete? Demagun 3 kutxa ditugula gozokiz beteta. Lehenengo kutxan marrubuizko gozokiak ditugu, bigarrenean limoizkoak, eta azken honetan marrubuizko eta limoizko gozokiak, bi motak nahastuta. Egun batean, kutxa guztiak ixtea erabakitzen da. Hurrengo egunean beste herrialde batera eraman behar direlako. Kutxa bakoitzari etiketa bat jartzen zaio, eta behin dena prestatuta kutxak biltegian uzten ditugu. Gau horretan, lotan gaudela, langile gaizto bat biltegian sartzen da, eta kutxetan jarritako etiketak tokiz aldatzea erabakitzen du. Gainera, badakigu ez duela etiketa bakar bat ere ondo jarrita utzi. Gertaera harrigarri honen ostean, gure betebeharra etiketak bere lekuan jartzea izango da. Erronka, kutxa guztiak zabaldu gabe egitea izango da. Hau da, gozoki kantitate ahalik eta txikiena aterata. Kontura gaitezke aukera asko daudela. Zehazki, langile gaiztoak 6 aukera ezberdin izan ditu etiketak jartzeko. Beraz, galdera hurrengoa da. Zenbat gozoki hartu behar ditugu eta zein kutxatakoak etiketak ondo jartzeko? 5 segundu utziko dizkizuegu pentsatzeko. Hala ere, denbora gehiago behar baduzue, bideoa gelditu dezakezue. Ideiarik, oraindik ez baduzue lortu, lasai. Beste pista bat emango dizuegu. Gogora dezagun, etiketa guztiak gaizki jarrita daudela. Ea pista honekin zerbait lortzen duzuen. Beno, heldu da zuen emaitzak egiaztatzeko momentua. Eman dezagun asmakizun honen ebazpena. Ezinezkoa dirudien arren, kutxa bakar batetik gozoki bat ateraz, lor dezakegu etiketa bakoitza bere lekuan jartzea. Zuek pentsatutako soluzioa alda? Harrituta altzaudete gozoki batekin lor daitekelako? Esan bezala, gozoki bakar bat ateraz lor daiteke, eta gozoki hori zehazki nahasketa kutxatik atera behar da. Nola kutxa guztien etiketak txarto jarrita dauden, derrigorrez, nahasketa jartzen duen kutxan edo marrubizko gozokiak soilik edo limoizko gozokiak soilik egongo dira. Horrela, gozoki bakarra hartzearekin, nahikoa izango dugu kutxa horren benetako etiketa zein den jakiteko. Beraz, demagun nahasketa kutxatik marrubizko gozokia hartzen dugula. Orain, badakigu kutxa horri dagokion etiketa marrubizkoa dela. Gainera, etiketa guztiak txarto daudenez, nahastuta dauden gozokiak, derrigorrez, limoizkoak jartzen duen etiketan egongo dira. Era berean, bigarren kasua magaude, hau da, nahasketa kutxatik limoizko gozokia ateratzen badugu, nahita nahi ez, marrubizko kutxan nahastuta dauden gozokiak egongo dira, lehen gertatu den bezala. Laburbilduz, problema hau ebazteko nahikoa da nahasketa etiketa duen kutxatik gozoki bakarra hartzea. Beraz, langile gaiztoak ez dugu izorratzea lortu, eta erraz lortu dugu konponbidea. Hau izan da guztia gaurkoz. Eskerrik asko zuen arretagatik, eta espero dugu gustatu izana. Horrela izan bada, eman like bat eta konpartitu. Eskerrik asko!